Eguerdion lagunok, eguraldi erra daukagu, bi lagun sukaldean, zu egor bestaldean, orduan txorien azteko prest, bi errezeta beti bezala, eta bitu, nik legunean errezeta bialtzen gaenean ez da izan, eta baneuskan batzuk idatzita, eta Patrik lasaina jarri zuen da zanoi. Bixar da. Ja, bixar da lasaina, eta nik gaurko lasaina idatzita neukan. Esan nuen, berdin da, berdinak kaneloi edo sartuko du. Bueno. Azkenean, nire errezetak, lasaina rezeta batek, ero kaneloienak, azkenean, itxura dauka bestela ezberdina, ez? Bai. Eta gaina, baneukan pasta hau, aspaldi erosi nuela, ez dakit, aurkitu nuen toki baten, da, saltzen dute lehorraia lasaina kaneloia egiteko berezia. Eta ja, osatuta da. Bai, hau inbar da. Gaur egun lasaina egiteko erabiltzetan lehor hori bezala, ez dala egosi behar, hau besta egosi behar. Honek gero mauka batekin bete eta listo. Maukarekin bete, gero bexamela tomate saltzero nahi duzuna, eta gero hori bai, labean 40 minutu behar ditu. Hori izango zen kontrakoa, besteak bakarrik egozin behar duzu pixkat, eta gero egin. Baina, ingo duena da, holako aragi eta, izango zen, ez dakit hau kaneloiak kataluniarrera antzekoa, oi askorik ez dauka, baina bestela, kaneloiak kataluniarrera. Hau lehengo. Eta nire espitxa eta gero, bota. Neria, motzaua izango dela, bai errezeta bai espitxa. Bai. Nik engo ditut barrengorri batzuk, jogur saltzakin. Simplia, Bai, baina jogur saltzarekin sekula ez ditutu lan barrengorri jan. Oso ondo doiaz gero ikusiko zu, zerako goxo geratzen dien, baina lehengo kaneloiak, nola ingo itxuzu? Era erraz honetan. Aragia, gatzez eta piperbeltzez ondu eta zubizian gorritu. Azenarioa, kipula eta baratxuria gehitu eta erregosten utzi. Ardo mindua gehitu, lurruntzen utzi, saldarekin busti eta utzi ondo egosten pare bat orduz. Gero, foa gehituko diogu, 10 minutuz kozinatzen utzi, iragazi, birrindu eta horrekin gure kaneloia beteko ditu. Bexamel bat ingo dugu, gurinarekin, irinarekin eta esnearekin, gero gure kaneloiak bexamelarekin busti, gazta gainetik bota eta laberatu 40 minutuz 200 gradutara. Zerbitzatu eta gozatu. Orduan, hau izango zen, garrantzitsuna gozatu. Gozatu, bai. Hauek izango zen betiko, horrek izango zen, oin berria daudenak, eta nik hemen egosita utzi ditu ja, kaneloi xafla batzuk, eta hoi ja egosita daude, eta hauek izango zen, horrei jartzen digun betegarriak gero hartu, eta bildu, eta kaneloiak egin. Hau izango zen, berdina. Claro, eske, honek, nik imagina nahi dut, norbaitxo pentsako da, egosten baitxugu, gero hau itxatxita geratuko zen, eta hau betetzeko... Hori da, horiek erabili behar dira, horrela, daude moduan. Orduan, alde batetik hori, ni hasiko naiz, gatza eta piperbeltza hemen daukat, gaina hori, erdi eta erdi. Hau da, txerrian pernilla, izterra esaten dana, zatituta, eta hau, txala, aragi gixatu dendako. Gatza eta piperbeltza, eta hemen gorrituko ditu zu bizian. Da horri botako dugu, barazki moduan, nahi juzuna behanik, kipula azenarioa, eta berakatza. Orduan, hau, eskinaten utziko dut hemen, eta hasiko naiz, hau ontzen, eta zu bizian, gorritzen. Oso, nik pentsatzen naren bitxu, kaneloiak geixau itxen ziela jan Italian, baina badau lurralde bat geixau jaten diela kaneloiak Italian baino, eta Katalunia da. Bai. Bitu, ni bakizu ibilen naizela hor, kasetari ezberdinen artikuluak irakurtzen, eta Italiako lehenko sukaldaritzen ez da agertzen ezer kaneloiena, baina ezer. Eta hor batzuk dudaiten dute, ia, katalanak ete dien, ero ez, gero hor dago Rossini, zein genduen berataz hemen, eta nola kaneloiak Rossini erara, eta bera italiarra zen, baina artikulu batzuk, eta ez da hango lehengo idatzietan da, Italian ez da gertzen ezer. Hor, norbaitxek asmatuko zitxun, egia da, Italia eta Katalunian arteko harremana komertziala bete izan dela oso estua, eta 19. mendian, sukaldari italiar pila bat joan ziela, hori, Italiatik Kataluniara, hango burgesiari eta kosinatzera. Horrein artean, zigorrek lehen esan daben bezala, Giuseppe Rondisone, bezala jaixo zan italiar bat, 24 urtekin Bartzelonara aldu zana. Eta gero, Jose, Josep. Izen aldatu, Kataluniare erara ja gehiago izauen, eta Giuseppe Rondisoni. Baina hori, orduko garaiko prentza espainiarrak, Jose. Jose. Hemen bakotzat, eta gu Josetxo ditu genio. Josetxo, bai. Joseba, hori da. Gure Giuseppe, berak eman zitxun, ikastaro pila bat,
bertako etxeko handriei eta Bai, zabaldu zituen jatetxiak, egon zan burgesietako sinatzen, eta oso famatu bilatu zen, ze berak, esaten da berak ekarri zitxula kaneloiak Kataluniara, Ja. edo, bueno, hori bilizala. Berak egia da, eman zagoela ezagutzera Rosinierara, kaneloiak, hau da, zigorrek egingo daben bezala, fuarekin, naiz eta berako jaskua eta bueno, errezeta apurtxo bat desberdina da, baina Katalunian erara beti izaten de kaneloiak fuarekin. Oso goxuak. Nik ikusituan errezeta guztiak daukate. Txerrikia, txala eta oiazkoa. Hiru aragia. Denak ikusitute. Eta gero hori, gaina, jartzen dute, errezetetan ikusten duzu, agertzen dela, foie gras, idatzita behar dan moduan, eta beste batzutan askotan, foie gras. F-U-A gras, foie gras. Osa, guk irakurri o idatziko belarrira egiten dugu moduan. Hau nahita, tope. Kea botatzen nahi dut. Honek, gorritu imar dugu hemen. Lasai. Oso ondo. Bitu, hor daude ezberdintasun bat, batzundako esaten dela, italiarrei errezeta hau sakrilegioa iruditzen jakiela, ze normalean Italian kaneloiak itxen dira aragi xeatuakin, eta Kataluniarrak beti itxen dituzte aragisak kosinatu, gero desegin, eta gero ja laberatu. Alata be, badau beste desberdintasun bat bebai, Italia eta Katalunia artean, eta hori da, uste dituztela katalanek kurruskari. Hau da, kaneloiak saltza dituzte, labian oso bero da denbora luzez, eta orduan kanpoko geruza garatzen da kurruskari. Zuk imaginatzen duzuen igual, plater italiar bat kaneloiekin, edo lasainakin, gehiago izango zen, bexamela krematxua, likidua, baina, Katalunia itxedana da, kurruskari ona. Horrengo zen, bidez berretziazen. Nik hor, errezetan baten irakurri dut zarra, egiten zutena, ez zuten egiten guk ingo duguna. Guk egin ingo duguna, saltzan. Gixatu, hau izango zen, beti izaten dena, aprobetzatzeko errezeta bat, ez? Gixatua eroiaskoa saltza sobratu zaigula, saltzak endu, mamurtu, eta kaneloi batzuk bete horrekin, lasaina bat, ez? Baina, omen zauden batzuk egite zituztela, aragia, holan, gorritu bakarrik, eta kozinatu barik gero xeetu, eta gero sartu kaneloietan. Eta hori, azkenian aragi xeetu aiten duzunean berdina da, baina nik hau, berzio hau, hola, negozita, holako gore krematxu bat utzita, zegero bexamel pixka botako diot, honi birrinduta, eta zerbait krematxu ingo dut, gehiago gustatzen zait. Eta berez gainera hori da jatorrixa. Ze berez Katalunian jaten die abenduako 26an, San Esteben egunan, eta orduan itxendabia aprobetxau Gabonetako aragixen soberakinak, eta horrek giltze dituzte kaneloietan, eta gero 26ko Baskaria kaneloia da. Zuk imaginatzen zuz da, guk Gabonetan pila bat jaten dugu, enpresan Baskaixa, bate batek klasekoa faixa, edo jubilauena faixa, edo, bakoitzak nahi dauena. Gero aukitzen dugu, olentzereguna, gabonak, gabon sarrak, gero kuadriak ime igual noixian behin elkartzen zara, poteuak, Santa Masaia, azten gara hor sartzen, imaginau? Eta gero zerbait harina, hau dena bukatzen denean zerbait harina, kaneloia bezala, jateko erreza. Imaginau, beste egun bat aukitzea, derrigorrez, agendan, 26an, kaneloia jatia. Gainera zerena, eta egun hauetan, etxean sobratu diren, soberan, baina egisa da, betxu, soberakinak aprobetxatzeko egun politxa dela. Eta kaneloia badaukate horrekin zentzua, nik uste dut, ez? Kaneloia, gero, esaten nahi gaena, niretzako kaneloiak eta lasaina gauza berdina da, forma aldatzen da, batek geruzakata dela, baina bestela, ez, bexamela, lasainai tomatea botatzen zaio. Kaneloi ere batzu botatzen dioten, nik asuntan tomaterik ez dio botako bater, ez? Hemen nahi nahi zoin, hor gorritzen dauden bitartean, ez ditut aterako, haingo duana horra bota kipula eta azenarioa txiki inda, baratxuria ere hor botako dut, eta dena erregosten jarriko dut, eta gero, marketineko, norbai behar du marketineko, ze patri honi, honi izen aldaten barzaio, berez, ardoa, euskeraz ez dauka hain izen txarra, ardo mindua. Ardo mindua. Nik zerbait eskaitzen medete, zer nahi duzu, urtekoa, ondua, ero mindua. Mesedez, mindua. Baina, katalenez bi ranzi. Vino rancio. Vino rancio, karo, ez que ya izenak mindua igual, poetikoa da.
Bai, ez da, errekin ez da esaten, rantzio, ez. Mindua bakarri da, Apurtxo bat mindua. Ardo hau oksidazioan bitartez ontzen da, eta horrek ematen zaporian komplexutasun bitxi bat, azkenean gozotasun puntu bat, nik probauta daukat, eta nire ustez da xerez ardoan deitxura ez ardoan, oportoko ardoan nola antzerakoa, whiskian ikutu hori da ardo bat fuertia. Baina mindua ez da. Mindua ez da, holan deitzen jako, baina, bueno, berez, ez da mindua eta ez da txarto inja. Baina ondo, baina oso erabilia da, zu Katalunian izan zaten. Bai, eta berez basaukien oso ezaguna, eta, bueno, bertan kontsumitzen dana. Nik, bueno, ardo katalanez ari garenez, nik nahi xaut kaba, zuretako ardo mindua, zuretako kaba. Bueno, ardo minduak gehiago jotzen dau, ze alkohol kopuru haundixa bauka, azukre kopuru haundixa gabe, beraz, kopuru berdina daten bazinun kabana eta ardo minduana, hori ez da bai da gongo zan, zei jokosatzen gehiago. Hala eta ardo minduak asko existitzen die, guk gehiago ezagutzen duguna da, Katalunia aldekoa, eta egia da, kaneloiekin hori da biltzen dana, da garnatxa barietatekoa, garnatxa izaten da normalian mahatza, eta hori da ardoa gozoa eta lehorra, baina badauz beste ardo mindu batzuk, ez? Lehen komentau ditugunak, xerezko ardoak, oportokoa, baukau, Alicanten badau ardo mindu bat fondillon deitzen dana, ez dakizueko lan txiloen edo egon zaretenian probatu zuen? Ez, eta holakorik, ez da, utxurek eta inun, nik esate izut, badakit, nik netzako gehiago izan da, holan beti entzun izan da, sukaldean, kosinatzeko, erateko, sekula. Ni, enazen ez besta oso salia, ez ditut ardo mota honek asko ezagutzen ze badau, Aragoien beste bat parejilla deitzen dana, bai olako ardo usaintxua eta holan mindua, eta Malagakoa. Beraz, bueno, guk ezagutzen ditugu hori, xerezeko ardo finak, eta olakoak. Zuek gustoko badaukatzuen, idatzi email bat txorien abildua itb.eusera, eta komentau, gustatatzen edatia edo kosinatzeko, nik kosinatzeko egisa da erabiltza dutela, oi asko erre baten dako, edo golako gauza baten dako, ondo geratzen dela, baina erateko sekula. Bueno, gukeran esnea eraten dugu gehiago, baina esnea honekin... Gaia utzi dozu, goraino, Litro eta, bueno, berez litro terdi behar nuen da hemen sartu dira litro 400. Vale. Eta hor da pixka bexamela pixka lodixa bateko. Bueno, hemen ingo gana, esnea berotzen jarriko dut, bexamela egiteko. Bien bitartean, erregozten dauzkat hemen, barazki guztiak, eta, hau da ez, hau. Kuipea zikintzen bat. Barazki guztiak aragiarekin, utziko du pixkat erregozten, eta gero ingo duguna da hemen, esandakoa. Ardoa daukat hemen, 1 mililitro, eta gero salda. Ingo duguna, aragi gixatu normal bat, baina bai behar duguna da, izan behar da, aragi gixatu bat, zein, ez da egite. Aparatua jarri dizu eta egune hor, eta ja, ez duzu zertan murtxikatu behar, biguna, ondo, zekero azkenean hau birrindu ingo dugu, Orduan, barazkita guzti, gero hartu birrindu ingo du, eta pasta o pateantzeko bat ingo du. Eta hori bai, fuagrasa, guk esaten den moda, fuagrasa botako dugu, nahi eta nahi ez fuagrasa dara. Orduan, hau berotzen, gurina botako hemen, eta urtzen jartzeko pixkanaka, eta bexamelakin hasiko naiz. Oso ondo. Ez dakit atara dituzun kontuak, ze normalian lasaña edo lagu kaneloiak eta itxe ditugunean, egisa da, bueno, oso emankorra dala errezetia, ez? Ze aldozu erretiluela, labaiko erretilu haundi bat egin, 6-8 lagunendako plater politxakein, hola. Hau da, asmoa. Hori da, hor sartzia, eta... Etxera, emango itxu. Oso ondo. Eta orduan normalien izaten dira errezeta merkiak. Bai. Bueno, merkiak edo presixoz behintzat razioko ondo ataratzen dienak. Hori da, normalian etxian, horrek kalkuluako lan zehazki ez ditugu eiken, baina egisa da, konturatzen zarela aztien, zema gaztau da eguneko zema gaztaten dozun, da bakitzu zedan garestitxago eta zedan merkiagoa. Eta, 1976an, Jose Maria Busca Isusik, behin baino gehixeutan indogula hemen beria berba atalazan nolako artikulu bat polemikaz josixa. Zebera, elkartu zan, ertan ministroa zan Faustino García Monkokin, merkataritza ministroa zanakin, bilera bat auki bizauen, bi astera. Eta berak orduan esan zaben, baingot artikulu bat, nun esaten dauen, eguneko menu bat aldozula auki modu duin, osasuntxu baten, bakarrik,
zema peseta zien? 22 peseta. 22 peseta, hau da, 5 euro. Gaur egun izango zienak 4,80 bat euro. Bai, 5 euro. Gaur egungo 5 euro, baina hori, ez bakarrik baskaria. Ez, Gosaria, baskaria, gehiafaria. Hori da, 25 peseta gatik. Gosaria, berak proposatzen den kafesnia eta ogisa. Ondo. Besperako gisa. Besperako gisa, horrek Kafesnetan guztia, hobena. Bazkaltzeko txitxirio purea saldaku betxo batez aromatizauta, hau da honek prestatuak eta etor den dienak, 200 gramo arrain urdin kondimentuak barne, arroz esnea, postre bezala, ogisa eta ardua. Eta afaltzeko, patatak errioxarera da, arrautz frigitua irugiar eta piperrekin, laranja bat ogisa eta ardua. Bueno, nik afaixa ikusten dut potente, Bai, hiru plater ere. Ez da bakarrik patatak errioxarera, gero arrautza irugiarrekin. Bai. Eta gero, gero laranja bat, olan apurtxo bat, orekatzeko. Orekatzeko, alegia. Bai. Gaur, inflazioa pasada da, baina, 4,80 bat, arrain urdina, patatak errioxarera, irugiarra, arrautza, bakit pertsonako dala, baina LATB... Menu horrekin, gaur egun guztikoa, eguneko menua 4 eurogatik, eguerdiko baskaria ero, bai, ondo egiten da, errez. Baina egun osokoa... Baina hor polemika bakizun nuna gontzen gehiago. Berak esaten zuen, hau, etxeko Andreen dako artikulu interesgarria, eta etxeko Andreak, gaina esan zen, guk badakigu egunero zer dan, zer kostatzen dan, merkatura jotzea, guk badakigu hori, eta gaina eskutiz pila jaso zituzten, non esaten zuten, hori eta merkeagogatik jaten dugu etxean, egunero. Gainera, jaso zituen kritika pila bat, eta aldizkarixak, egunkarixak, argitaratu bihar izan zituen, karta horrek, 2 edo 3 astetan, jaso zituen hainbeste, beraz, olako polemika haundixa sortu. Eta garai hartan, Patri, inbartzen dula. Irakurri hori eta ofenditu. Papela erostera jun, sobrea erostera jun, zigilua erostera jun, idatzi. Gaur egun ikusten duzulako zer, eta WhatsAppean horre idazten duzu momentuan komentarioak. Momentuan muginean, ofendituta zaudenean, errezagoa da hori egitea. Baina ez, orduan hartu eta denbora hartu zuten hortarako. Eta esaten, asko iritsi zien, menu ezberdinak esan ez. Guk merkiago jaten dugu, eta bestatzuk ezinezkoa da, eta gehien bat zan, nola idatzi zuen ero ze kontestutan da zer esan. Bez, azarria benetazkoa. Benetazkoa. Izan barik, pixkat burua jun zaizu, ero ez, ze egongo da jendea hori baino merkeago bat jaten duela. Bai, eta gaur egun bai, egongo da jendeak merkiagoa eta osasuntxu jaten ingo ditxula olako menu merkiak, baina egisa da, kontutan auki bidala, zema pertsona bizizarien etxien. Ze, karo, zuk 4 euroko, 5 euroko, imaginau, 5 euroko menu eitzen bozu eguneko, karo, 4 izaten bazarie, 20 euro ditxosu gaztau, orduan horrekin baukatzu arraina erosteko, arrautza apurtxo batzuk, pasta eta txoixua. Karo, pertsona bakarra izaten bazara, oran, arraina eta erosteko, igual aldozu erosi, ez dakit, urraburu olan txikitxo bat raziokoa, edo olako, ez dakit, sortze antxoa, edo olako zehose. Baina normalian, egisa da, karu hau bat alatzen dela, bakarrik bizitzea. Bai, eske gaina ez daude, eta hori nire amak esaten duela, gaur egun hori aldatu da, eta pixkat badaude, esan dezagun, enbase txikiagoak, ero aukera badago txikiagoen erosteko. Esnia badau, 500 mililitrokoa. Hori da, lehen arrautza dozena zan, bai ero bai, eta nire amak, ostra, nik arrautza bejana hortuko txita jaiotzen da, hortik ateatzen da, orduan. Tauka, gaur egun... Bai, baina alatabe aragixakin eta arrainakin, hori ja ez dago. Osa, jonseiki arategira eta papari erdi erosi. Gaur egun, bai, bixerra xolomo behar ditut, eta jartzen dizut, eta problema ikortako. Arategian bai, supermerkatu baten paketea erosi beharko duzu. Arrainde gixan ja. Arrainde gixan, arrai txikitara jun beharko zu. Hori da. Bueno, bexamela egiten, hemen ikusi zuen, pixkanaka, jun esne bero botatzen, eta pinportea ekin gabe, eta aldala barruan sartzen, nago kanpora ikusteko bexamela dela ikusten dezazuen zuek pinporta txuria duela, Eta hemen dagoeneko lurrundu zaigu ardo mindua, eta esan dako orain, saldarekin estaliko dugu, justu estali, justuan. Eta utziko dugu, pare bat orduz, egosten ondo, eina egon arte. Zegero, esan dakoa, likido gutxio izango du, konpaktatu ingo zaigolako, erdi apurtuta geratuko da, eta horrekin ingo duguna da, esan dago, iragaz ingo du, eta gero birrindu. Baina aurrena, azkeneko 5 minututan jakusten dugunean, eina dagoenean,
fuagrasa botako diogu. Fuagrasa barrura. Gaina patea, ez olako, ez erosi olako mikuid bat, honetako ez. Fuagras pate bat. Ez da izan beste marka ezagun hori, badaude Euskal Herrian bauzkegu oso onak. Eta honi, ze botako diogu ontzeko, intxaur muskatua normalean bexamel baten, bai, pixkat. Gero, piper beltza, 8 buelta. 9 soiaz. 10, 11, 12, 13. Ja, bale. Eta, gatzan. Hartu, hau ekingo dugu hemen 10-15 minutu, eta gero, behar dugunean, ina daukagunean hau, berriro berotzen da, eta listo. Baina, lagunok, izein dezagun hau egin dagoen arte, eta gero etorriko da, birrintzen, patea botatzen, birrintzen, eta gure kaneloiak betetzen. Hau bera bakarriko lan Patriko jarrakadak jateko. Izan dugu horre, ikuste duzu, ondo egosi zaigula, gero, bota diogu fuagrasa, utzi du beste 5 minutu horre egiten, eta oin hemen iragazten, hemengo ura kentzean nahi dugu. Gero ikusiko, lodiegia geratzen mazaigu hemen ingo duen orea, nengo eta behin pexamela botako diogu jarrakada batzuk, eta gero bestela hemengo ura. Azkenean maukan sartu eta gero malgua, ez da bigunegia geratu behar, baina lodiegia ez da. Apurat krematxo. Hori da. Eta zein apur bat preratzu, eskatzen dizuna, berak. Hori inoiztu jakin. Esperientzik emate dut. Hori da. Ein eta bete, ikusten mazue finegia izango da, kaneloia gatatzen dituzunean eta betegarri guztia izkinetan dagoenean. Hori da, finegia gogatu zaizkola. Eta ez dakit hau norbaitek egingo dauen, astian zehar, ze bada errezeta dotoria da denbora eskatzen dauena, eta jente gehixenak, lan itxen dauenak, eta ofizinera joaten danean, danan lanera, horrek itxeta aurreko egunean kosin hau, taperretan sartu, eta gero aurrengo egunean lanera eruen, ez? Eguk hemen euskau lan taperrak eta ekatzeitxun jendeak. Gure umetxuak. Badu bat oso ona taperra, arroza, York urdaiazpikoa zatixotan, eta Ibarrako piparrako lantzatxotan, hori da taper izarra, gure hemen txorieko platoan. Baina, hori, itxe dozuek gabien, eta zein da prozesua gero bete biosuna. Asko keitzen dabeena da, kosin hau, eta gero bero dauenez, oskaiura ez da bezartzen zuzenean taperra, orduan uste dabe, sukaldeko mai gainean edo enzimeran, eta hor usten dabe, urrengo eguneko goiz arte. Eta hori, ez da oso gomendagarrixa. Gomendagarrixagoa da, taperra bero sartzia oskaiuan. Bero ez paola, utzi behintzak utxena, 15 minutera hori da kanpuan, baina gero gogoratu gauian, freskura da balao, balkoian, ni balkoian askotan uste ditut. Ez badituzue, hori egin izan dut, gero balkoiana baserri batean, eta gero goratu ditzen katua daudela. Edo animalixak eta egoten eta geratzen ez ebe barik, baina hori da, berez, hobeto, freskeran esaten dana, oskaio. Ze bestela, taperrak edo janarixak atzeituzte, temperatura batzuk nun bakterio pila bat ugaltzen dien. Eta orduan horrek sortu leike gero guk intoxikazioaren bat edo aukitzia, edo lako gaixotasunen bat, tripako mina seguro, eta, digestiorako azurre txarragoa. Orduan, hori kosin hau, beti kosin hau, eta oskaioan gorde. Ze gero, beste arazo bat dau, ze beste pertsona batu aukie, hemen txorinera etorten dienak lanera, eta taperrak atzen da bienak, oskaiu hor haundixa aukie, bihatekoa da hor usten da bie. Baina batzuk ofizinetan eta ez daue oskaiurik aukitzen. Orduan hor, gomendagarra isagoa izango zen, holako zehoz... Nere bikotia dauka, holako boltsatxo bat termoa dala. Eta hor taperra sartze ditu, eta hori gaina boltsatxoanik, holako maniatiko, oskaiuan izaten diot boltsatxoa, eta gero itxi egiten du, eta hotza doa hori, eta hortik hartzen ditu. Edo batzuk, badauz, beruan holan eramateko barazki krema bat, edo holako dilista batzuk, edo holako badauz. Eta gero, azkenengo aukera bezala, badauz gauza batzuk hotzian aldosunak momentuan erosi, holako, ez dakit, lekale pote bat, eta barazkixak, eta holako entzalada baten azkenengo momentuan onduta doiana. Orduan, aukerak badauz, baina oskaiuak erabiltzeko. Nik hemen aipatu izan dut, gure aman labea, zoragarria, gure aman labeak kozinatu iten du, ostu iten du, balio du tanetarako. Labe horretan sartzen da, sartaia sartzen dira, sartzen da, bezperan sobratu den janarian, eta una dauze, bere teoria gaina zeteu,
Zenbat urte damazkiu, tortilla ondartzara eramaten eina. Lehen hau egin da, eta teorian hor, temperatura hortan, gaixotu algara inoiz? Ez. Teoria ona, Claro, horren kontra zengo duzu. La zientzia... Vale, ya está, vale, oso Eguneko ondo. bultzatzen dauen teoria. Bueno, hemen, bexamel pixka bota diot, eta ikusten dugun espixkatu oraindik. Hola, duitxo, hemengo, saltza hau botako diogu, eta hau maukara doa. Eta bizango zen, esan dako, gaur, kaneloien betegarria, normalean, lasainak ez du izaten, birrinduta, ze kaneloia bai diolan birrinduta doazenak. Bai. Lasainak gehiago izango zen, lehen geratu da moduan, holan hartu, eta pusketatan. Bai, bueno, imaginatu errezetak eta sukaldarixak asko dauzenez. Bai, baitxek egingo dauela. Baina, orokorrian, hola izaten dira. Honek, kanelo, oin behiratzen nahi naiz, kaneloi mota hau egiteko, bai ero bai, mauka behar duzu etxean. Besteak egiteko, ez duzu esertan, koiara batekin, berez, egitea badukazue. Orduan, bitxo. Ez que, hauek hartu nituen egia da, bere egunean iruditu zitzaidan olako ideia zoragarri bat. Ze, politia ziren, gaina holan, marka Italia oso on batekoak, eta zan, eta ne hondi etxean bultaka, ez da izen denbora. Bueno, gaurkoan dauzkau txorienen. Eta gaur txorienen dauzkau, erakutzi jaizkizuet. Eta hori ningo duguna da. Hau, instruzioak hor jartzen dituztelako, kajak, Koipestatu erretilu bat, gurinarekin ero olioarekin. Jarraian azpian jarri geruza bat, bexamela, ero tomatea, ero aukeratutako saltza. Nik normalian bexamela jarte dutenean, ez dut olixori jartzen. Zeia gurina bauka eta... Italiar bat esango diozu, kontra ingo diozu, Patri. Ez que Kataluniako kaneloia jarraitzen dik italiarra. Gutxi gora bera, hartu horrela, oin gero zabaltzeko honez, gainean jartzen dudanen, eta kontuatu berzaretean maukaren agua sartzen dala hemen, hori behiratu dut hasieran, eta bultza, hemen di plak, badao, bultza, bi aldietatik. Eta bi aldietatik. Eta ez tozu batetik hartzen da... Bestalderaino iristea hori esperientziak eman zaila izaten dala. Bai, honek asko bete ditunik, honek igen dituen hemen kremasko tutuak, horiek asko bete ditut eta ikasi du temporarekin, alde batetik lehenko, gero bestetik. Bueno, horrela jongo naiz jartzen danak, gero ingo duguna da, bexamela, gaine diguta, gazta, eta 220 gradu, bueno, hauek 200 gradutara 40 minutu. Olakoak erosten baituzue, betiko kaneloiak, einda daudenak, hoiek 200 gradutara, 220 gradutara, 10 minutukin, gorritza besterik ez du behar, einda gongo ziren, baina hauek 40 minutu. Ointxe gatoz. Gaur, bueno, oin egin ditun kaneloiak, labean daude eta hauek dira lehen aurreratu ditudanak, eta ja, prest dauzkadanak hemen ateratzeko. Eta esan dugu bezala kurruskari. Ja, italiarrak asartu ingo dira, hor behira goten badia. Ez dakit, gure Alessandrok edo ikusten baitxu bai. Bai, bueno, parkamen hemendik. Ez du pentsetan Alessandro gurekin asarratuko dani. Ez, gure laguna da. Bueno, hau, pentsatu, lehen Patri ondan esaten, Gabona pasadira, gero Santo Tomasak, jai guztiak, guk urte barri egunean esan dugu zaintzen hasiko naiz, dieta zaintzen hasiko naiz, eta gero, zer dago hor jateko? Plau! Hau, kaneloiak, haragiarekin da foagrasekin. Ezu gure sardeska magikoa? Ez, hori sarboa garrapatzeko usten dugu, bakizunik, haulako arrain kontuak. Emaion, bai, hau berua dago, kontuz. Hemen txepuntatxotik asko gara. Zema da, bitu, haragi boletan hori izaten da, Zema haragi bola dira pertsonako, hori beti da gutxo, zema kaneloi dira pertsonako? Bi? Lau. Lau? Ez? A ber, hori danan arabera, bale, lehenko ze jandozun, edo plater bakarra dan, bete garrisa zein dan, zema goza daukatzun. Lau pioa dira, Baki usek ematen dian erneugu gehiago, urkori arrazio eman berra. Oin erreko zara da, ezetz. Zidu denbora kanpuan. Kaneloieko zondo mantentzen dute beroa. Hauek iten baituzue, bezperan bihar lanera eramateko, utzi behar dut jozu ordu eta ostutzen aurrena eta ero oskaioa sartu. Edo bi edo hiru ordu. Ero lasai hemen dana hilda dago, hemen uste zera dugu. Bueno, ontsi nik engo ditut barrekorri batzuk. Jogur saltzakin. Bikain. Originala. Bai.
esandakua, barrengorrixak saltzan, eta ikuste duzue osagai gutxi itxu dela. Bai. Ze barrengorrixak ingo ditut plantxan bakarrik, eta gero jogur saltza bat, behin baino gixetan egin joguna aragisakin eta zerbitzatzeko, oinarri bezala joango da, eta listo, zeuse simplia, erresa, holan joango dana. Barrengorriak laurdenetan zatitxu eta olixo eta gatzakin zu bizian salteatuko ditugu. Bitartean saltza batengo jogurta, berakatza, olixua, limoi birrindura nahaztuta, eta saltza hori plater baten oinarrixan jarriko, gainean barrengorrixak eta azken perrexila xeatuta. Zer? Oso ondo iruditzen zen. Oso da, eskerrik asko, zigor. Adi egon izela, laburpenari. Oso ondo. Sartaia, berotzen hasiko gara, eta esan dakoa. Honek, laurdenetan, gure dugun bezala, baina laurdenetan gustatzen gat, holan, testuria aukitzeko. Bai, egia da, barrengorria nola prestatu eta askotan jentea galdetzen du, eta batzuk esaten dute pixkat goma moduan geratzen direna. Hor, segun zertarako erabili behar dugun, ze plateretan modu batera moztu, ero bestera mozten da. Normalean, betegarri batero izaten bada, ero Duxel krema menin duguna, honek, zanda, azpizunakin, honek, Wellington, txiki, ero birrinduta robotarekin baita ere. Hori, horrek urpila botatzen du, gero. Xerratan, naski baterako izango bazan. Laurdenetan, tipikoa izaten da, saltzan, horan nire ditut, saltzan pixka juten diana, egiten dudanean, piperminakin, kipularekin, gero patxar pixka botatzen diot, ardo txuria, eta horrekolan pikante puntuarekin, kasuela atxo baten aterataka, oso goxua geratzen dira. Gero plantxak eta betiak dienak, hona ikertarako, txapela bakarrik garatzen jako. Bai, aukera pila, baina, hor badagoena beti barrengorriak, lehen gota behin, garbitzeko garaian ez badaude oso zikin, trapu batekin ero. Bestela oso zikin badaude, txorrotan azpiti pasa, garbitut, baina gero ondo lehortu. Eta sartaia bero daukagunean hartu, eta hor jungo gara salteatzen zu bizian, zestuguna nahi da bere ura gehi botatzea eta hor egostea, bere uretan. Orduan izango zen, txanda txikitan egitea, egokiena, eta zu bizian gorritu eta atera. Beste txanda gorritu eta atera. Ostela hitzan gukite duen, barrengorriak, ilarrak eta zenarioa eta patata laukitxotan, haragiaren guarnizio oso ohikoa zen, eta tokatzen zitzaiona barrengorria salteatzea, pentsatu hor Leioako Unibertsitatean, han hainbat eta hainbat milaka ikasle, ehundaka ikaslerentzako prestatzen genduela, zenbat, tokatzen zitzaiona zutan egoten zen, izerdi patxetan, bere aldamenean izaten zuen gozogintzako norbait, bizkotxoa arrotzen, arrautzak arrotzen bizkotxoa egiteko, segurira, claro, epela, inguru epel batean mazaude, lehenago arrotzen da, eta guk eskuz arrotzen genituen. Bez, horren aldamenean egoten zen. Haren aldamenean egoten zen, kontu kontari behiak izerdi baten. Baina izerdi baten, da gero tokatzen zitzaizun, eta gaur egun hori aldatu da, gozogintzara pasatzea, gozogintzan oskailua da gaur egun. Da kamara baten barruan dago. Horran dago, ez 8-10 gradutan, eta zaude, izerdi patzetan egon ondoren, sartu gara barrura, eta gero, gaizotasunak etortzen dira. Normala. Hameste, temperatura aldaketa eta... Da, gaur egun aurtengo neguan hori, gora eta bera, jin eta jan hiltzen gara, eta gero, jentea gaizori, normala. Oso ondo. Hemen txe, jogur saltza, eta jogur saltza bat, ezagutzu den bezala, klasikoa joango dana, hemen txe, berakatza, olixua eta limoi birrindura apurtxo bat. Berakatza, hemen sartu biharrean, ze normalian egitza da, barrengorrixak asko doiezela, berakatzakin, ez? Nire txian berakatza eta pikantiakin pila bajaten dira. Baina, kasuretan berakatza joango da jogur saltzan, beraz, aukiko daue zapore berezi hori, baina, desberdintxo. Oso, no? Bikain. Honekin olioa erabili duzun hontan, palma olioarekin. Oin, ikusi duzu, hainbat eta hainbat produktu erosten nahi gara, eta hor jartzen du, ez? Palma oli hori gabe, free palm oil. Nik uzot, asko demonizatu zala, oindala, urte pare bat, eta horrezkero, olako kakau krematan, eta golakotan askotan esaten zan, hori erabiltzen zala, horrek itxen zitxula, basoak eta kaltetu, orduan jendiak hasi zan, hori apurtxo bat baztertzen, ez? Batzuk identifikatzen dute baita, ez dala osasuntxua olio kaltegarria dela, eta beraz ez da ekilore olio bat baino ez digu neurrian hartuta, eta behar da moduan erabilita, ez da ekilorea olioa baino kaltegarria. Ez ikustu oso, osasunak indaukala zer ikusia... Jende pila bate, horri, gehiago nik uste dut, identifikatzen duela jendeak osasunak kontuekin, izatea baino, palma olioa izateko, landaketak egin barritu,
pilo bat baso kendu eta hori. Eta ez da bakarrik hori palma olioarekin. Sojarekin, zenbat baso eta zenbat hartu, eta sojaren ustiaketa mundu mailan handiagoa dira. Ekilore olioa ere, pila bat landatzen da. Orduan, palma olioa, dena bezala, neurrian, baina gehiago bat niri miniten diana da, informazio faltzu hori, ez? Ze batzuetan ikusten dituzu baita, pote batzuetan plastikozkoa dienak, birziklatutako potea dala, eta zuk zerbait berdea ikusten duzu, eta uste duzu ekologikoa dala, ero osasuntxua, eta ez, berez, eta ondo dagoela, eno esaten ez, baina pote hori egiteko erabili dala, euneko ez dakizen bat, poto erabiliak, ez? Baina, karo, zuk berdea ikusten duzu, gero, ikusten duzu, hori, sartai hau, baita sartai hau gluten free da, ez da izan. Sartzen digut informazio bat, gehiagizkoa eta zentzurik ez daukana. Hori da, ez? Eta honekin, naste horretara eraman algaitu, jendeak ikusten du hau, eta esaten du, ostra, hau osasuntxuagoa da. Ez du begiratzen, gero ez dakit zenbat azukre sartu diotan, ez dakit zenbat gehigarri sartu dizkiodan, eta baina palma oliorik ez dauka, lasai. Elikaduran industriak olekin jorrazten dago. Hombre. Eta badakixe ointxe, palmako olioak fama txarra daukala, eta jendeak hori ez dauela nahi, orduan, hori jartziakin, ematen dau, danain jogula. Eta baina, zu platertxe bat bezez, honek apurtxe bat baztertzeko, eta tanda berrixa jarteko, bitxartian, hementxe honek kolore politxa dauka eta kolore bizia, eta honei ontxe gehitu bijako, limoian birreindura be. Eskerrik asko, ontxe honek guetako ditugu. Bai pitzeko, ez da, zerbait, zer dago, zer enkontra dago jentia ez dakizer, Free Donald Trump, pero poto batean jarri, eta listo, ez daukala olakorik, eta listo. Zupetik, gustatak atzuelako jardinetan sartzea, Baina egia da, ez? Horrekin nik hori erosiko nuke, ez dauka olakorik, bueno, bai, horrekin jolasten dute, zenbat aldiz esan du gehigarrien kontua da hori, ez? Burniarekin, potasioarekin, magnesioarekin, kaltzioarekin, ez dauka glutenik, ostra, ba... Gero, oindala gutxin gaben berba olako inkesta batena da jendiak esaten zauen, gustako jakola, ekologiko erostia, baina konfusio pila bat sortu dut olako etiketek, eta azkenean norma da, hainbeste dauz, hainbeste koloretakuak, batzuk gezurra, beste batzuk egisa, batzuk ofizialak, baina kontsumitzaien artean badago olako konfusio puntu bat... Informazio gehiagik gauza askota, eta hor, hobeto da, letxuga bat, bakarri letxuga hartu, eta hor, paketerik eta ez dagoen ez ezer, ero arategira joan, eta arakinei eskatu jozue, zepestean eukingo zue, holako, bandejatxo batean, euneko, erosi duzun txal xerra honek, euneko 82 haragia dauka. Zerta bestea gainerakoa, ze bota dio zue horri, ze holakoa padaude, Tengunean, bakitzun moda berrixa letxuga ipatu desun hontan, bikotiek esan supermerkatura joan zala, eta erosiot letxuga bizirik zauena. Danik bizirik? Dana dauz bizirik, mutil? Eta ez ontxe... Letxuga zer, foto baten ez, saltzeikustela batzuk. Bai, holan lurra eta sustraiakin. Saltzeikustela holako, baina norbera landatzeko, gero etxean? Ez da, holan da, denbora gehiago irauteko da nik esanaren. Ez zagoela azkenean erosi, baina hori ikusi dut. Eta aldamenean zer za, holan, Jakoba Rekondoren liburua erolan, erosteko, txak, jarrita, hori izan daiteke, hartu eta bi saltzen dituzu batean. Gero hilbera dagoenean erosegun noiz landatu, eta txak, bueno, egia da, bitu, norbaiti balio horrek etxean hartu. Horrekin gero, pixka berotu, emozionatu, gero hortik lorontzi batzuetara pasa, gero herri batzuetan, hiri batzuetan ari dira, holako proiektuak edaratzen, non baratzeak eta ari diran. Jateko zara zuzenean, jateko zan. Ez dakit. Bueno, ni pentsan edo, dala hirietarako, jente hasi dala, ze hiri batzuetan, holako baratze batzuk jartzen ari dira, eta horrek, ez dakit, berde pixka sartzen duzu hirietan, ondo datorrela, gero ere, generazio arteko, elkarra hor batzuk eta bat agotena, gazteak egon aldia eta jente heldua baratzata kontrolatzen duena, eta hor kontaroe haritu gure sasoia, hau ereiten genduen ez dakit noiz, eta alde hortatik oso, polita iruditzen den zaidan. Egisa da, hiri batzutan kutsadura dauenakin. Nik letxuga horrek ez dakit astatuko nitxun, Zeba dauz batzuk, ez dakit, Madrileko da, Nueva Yorkeko da holan, terraza hundixetan, tan dauen poluzioakin. Ondo garbitxo, patri, ondo garbitxo. Nik maixa dut, ez dakit, nire haman baratzekoak, horra gozaten. Patri, guk ezagutu dugu, Malmazineko tunela pasata Bilbo gainean olako geruza gris bat ezagutu dugu.
hori ezagutu dugu, baina benetan horrela zara. Eta ez daukaz ikusi gaur egun lehengo Bilborekin, eta hori ezagutu du. Eta orduan jaten gen, Riberan sartzen zituzten gauzak, eta ondo gaude, horregatik. Ez hemen... Hori azuraman teoria tortiana bezala. Egokitzapenak, gaur eta hori zenbat aldiz eskoletan da, egokitzapenak eta hilabete bat umea egokitzapenakin eta umea inarte, hori ja 3 urtekin olan ostiko bat ematen ziduten da, segi eskola da. Negar batzu gotako nintuzken, noski, bai ez dut uste holan trauma handiegiri sortu zaigonik, ala ere egokitzapenak, neurrian ondo dau, neurrian, Alatabe, tradizioa alde batera utziko dugu, lehengo dana etzan ona. Ez da ere. Beraz, eztabaida hori beste egun baterako. Bai. Eta joango gara plater. Sakon batean agian igual da beltza azpian jogur daukazula? Ez duzu ikusten? Hor? Venga, vale. Ez? Nek esan txuria eta gero... Bai, gure nauen hau, nik zerbitzatzen dut, lau baten, baina, hemen txabe, enleike. Bale. Lau bat jarriko izut, Oinarri bezala. Lau bat, ero 5 bat, Berdin zait, zune duzuna. Zigor. Inspiratuta. Hori gogorra izan da, No, holan, bapatean, Bai, joe. Plater laua, ero plater... Ostras. Bosta jarri zuen. Hola, notu jatzu zuri bakarrik, Hola, bapatean Julenek eserri datzi gabe, Txak, gube badauka gure inspirazio puntua hemen. Bueno. Hemen txe jogur saltza, honek zerbitzatuko ziren. Hola, gainetik. Vale. Eta, kolore berdetxo bat, hemen aian. Jarriko, erresila. Hemen nago, Gainetik, kuriositatea, nola gertzen, bai, baina jogur saltzarekin, ez dute, inoiz daztatu eta aurreneko aldea. Ziur gustatzen gatzula, hemen txea gure barrengorrixak jogur saltzakin. Ale. Bon bat? Guzti ezagun. Bueno. Ondo geratzen gatea, azkenean ez dautzut. Dauka, berakatzen puntu hori jogurak emate dutzala. Timoian berindurak freskua, holan. Eta segitxuaren jogun gauza bat. Komentzik edo oso. Eto, nik gure txen... Afari hona. Barren horiek, normalen nik jatik jute, baina ni oso salea naiz. Eta prestate bilete. Eskerrik asko. Eta honekin gaurko programia bukatzen dugu. Eta bixar bueltauko gara, ni, txego horrek lehen dago, spoilerra. Bai, lasaina, ostiral bizitari baterako nik uste platerre goki izan daitekela. Eta nirea, merkatuak esango dit zer prestatu. Hori bihar ikusi duzu. Bihar arte. Agur.